Aurkezpena prestatu dut zuentzat, ematen dudan lehenengo aldia da, eta, zeu zer ez bada ulertzen edo komentariorik egin nahi baduzue, edozein momentutan aurrera, eta bukaeran ere izango dugu tartea. Judu Espainiera, eta ez dakit zer dakizuen hizkuntza honen inguruan, esango dudan lehenengo gauza hor dago, jatorria. Ezerrez ez dakizuen ontzat. Iberiar penintzulatik, Erdi Aroaren bukaeran, erbesteratutako juduen hizkuntza dela. Zuek agian jakingo duzuenean, 15. mendean, Iberiar penintzulatik juduak izan ziren kanporatuak, erbesteratuak, eta Iberiar penintzulatik atera zuten hizkuntza horren garapena da Judu Espainiera. Eta horretaz hitz egingo dugu gaur arratsaldean. Nortzuk ziren pertsona hauek, non kokatu ziren, Iberiar penintzula abandonatu behar izan zutenean, nola garatu zen hizkuntza, zer gertatu den gaur hizkuntza horrekin. Eta zein izan daitekeen etorkizunik, baldin badauka etorkizunik, ezta? Orain lagun batekin nengoen hitz egiten, eta bukaeran azaldu behar nuena, igual azalduko dut hasieran, eta da ze harreman daukadan nik hizkuntza honekin, ezta? Esango dizuet soilik, hizkuntza erromanikoan lizentziatuan naizela, eta lizentziatura bukatu ondoren tesi doktorala egin duen gai honen inguruan. Eta hizkuntza honetan idatzitako 12 novela ikertu nituen, 20. mendearen hasieran argitaratutako 12 novelan, non eta Turkian, Izmirnan, hizkuntz honetan. Eta hori da nire tesia, edición y estudio de 12 novelas aljamiadas sefardíes de principios del siglo XX. Luzetsua, ezta? Horren ondoren, jarduera, beka postdoktoral batzuk lortu nituen, eta Madrilen egon nintzen instituto batean, Consejo Superior de Investigaciones Científicas delakoan gai honen inguruan. 10 urte guztira nire gaztaroa. Orduan, eskatu didatenean kajoi hori irekitzeko eta gaztaroko kontu hau berreskuratzeko, emozionalki ere izan da interesgarria niretzat, ez? Eta, nire lana ez dizuet kontatu behar, hona naiz harira, eta hasiko naiz, ondo iruditzen bazaizue, hizkuntzaren izenekin. Eta glotonimo hauek ekartzen dizkizuet. Euskeraz jarri diogu Judu Espainiera, horrela aurkitzen da interneten, sartzen bazarete, baina hiztunek horrela deitu diote haien hizkuntzari. Judeo-espainol, judesmo, lehenengo biak batez ere arlo akademikoan. Eta gaztelaniaz batzutan esaten dugu judeo-espainol, ez? Baina haiek ere erabili dute, eta haien agoskeran judeo-espainol, eta judesmo, judaismo, hortik dator, eta juduek erabiltzen duten hizkuntza, horrela deitu izan diote haiek, ladino ere bai, horrela deitu diote hizkuntzari, ladinar hiztun hauentzat Erdi Aroan zen hebreeraz zeuden testuak hizkuntza erromantzeetara itzultzea, hori zen ladinar, alegia latinar, erromantzera ekartzea, eta azkenean adiera hori zabaldu zen, eta hizkuntza gelditu zen, hizkuntza osoa gelditu zen izen horrekin, ezta, ladino. Eta hau da, momentu honetan, Israelen
aukeratu duten izena hizkuntzarentzat. Horregatik, hau da, agian momentu honetan zabalduena, ezta? Baina deitu diote espainol, edo el español nuestro, gure espainera oso kontziente, haien aldaera, haien variantea etzela ez Espainiakoa, ez Amerikakoa, ezta? Gure espainera. Deitu diote judio, alegia judua, ez? Haiek bere buruari deitzen zioten bezala judio, beti azentua bukaeran, penintsulako gazteleran ez bezala. Deitu diote, Afrikaren iparraldean deitu diote jakitia, modu desberdinetan idaz daiteke, eta horiek bakarrik ez deitu diote horrela hizkuntzari. Marokoko, batez ere Marokon ezarri ziren juduek. Sefardi ere deitu diote, eta laaz ere bai, batez ere testu erlijiosoetan zen modua esateko hebreera ez den hizkuntza, alegia egunero hitz egiten duguna, ez? Laaz. Izen hauek guztiekin deitu diote haien hizkuntzari sefardiek, ez? Edo Espainiar judu horiek. Bueno, esan dizuet nondik datorren, ez? Eta zehaztuko dut apur bat gehiago, mundu sefardiaren sorrera, ez? Eta hor data batzuk jarri ditut, zuek ikusteko nondik ateraziz, noiz eta nondik, ez? 1982an Gaztelako eta Aragoiko erresumetatik erbesteratuak izan ziren juduak. Gutxi batzuk gelditu ziren, dakizuen bezala, konbertitu ziren, baina gehienak atera ziren, ez? Orain ikusiko dugu nora joan ziren, ez? Urte batzuk beheranduago gertatu zen Portugalen derrigorrezko konbertzioa. Etan zeuden juduak derrigortuak izan ziren, kristau bihurtzera, Don Manuel erregearen menpean, bere agintepean, ezta? Urte batzuk beranduago, Nafarroako erresumatik ere erbesteratuak izan ziren. 1589an, zer gertatu zen, Portugalen konbertitu zirela hainbat judu, baina ez benetan, ez ziren benetako kristauak nolabait, ez bihurtu ziren kripto juduak edo judaizanteak, ez jarraitzen zuten izkutuan praktikatzen lehengo erlijioa, eta orduan Portugaleko inkisizioa, barkatu, sentitzen du, ze gainera kamara grabatzen ari da, eta ukatuko dut hemen gertatu denok ikusitu zuela, baina ez dago modurik hortik zabaltzeko. Bueno, digot, eta orduan, inkisizioa jarriz, hasi zen, haiek ere jazartzen, eta haietako asko, behartuta ikusi zuten bere burua ez ateratzeko, ezta? Eta, baina da ere, jarraitu zuten batzuk gelditu ziren Portugalen, eta hurrengo mendeetan gertatu zen etengabeko jario bat, ez? Judaizante horiek, kripto judu horiek batzutan abandonatzen zuten Portugal eta joaten ziren haien zenideak eta haien harremanak, ez? Zeuden leku batzuetara, ez? Eta tantaz-tantako erbesteratzea izan zen. Hau izan zen sorrera, ez? Mapa bat ekarri dizuet, aurkitu dut, mapa hori iruditzen zait ondo ikusten dela, ikusten da gorriz, ez detektatzen bada gorria, nondik eta nora
joan ziren migrazio horiek 15. mendean, 16. eta 17. Eta ikusten duzuenez, penintsulatik atera ziren, hemen jartzen du Espainia, Espainia etzen Espainia oraindik, baina horrela topatu dut, baina zuek badakizue hau. Eta atera ziren, batzuk Italiara, eta ara joan ziren, Veneziara, Romara, Florentziara, beste batzuk, Afrikaren iparraldera, Marokora nagusiki, eta batez ere otomandar imperiora, Imperio Otomanora, Balkanetara, eta orduan ikusten duzu hemen, Turkia, gaurko Turkia, gaurko Grezia, gaurko Serbia, gaurko Rumania, Bulgaria, eta bar. Eta, hau izan zenez, haien kokapena Mediterraneo osoan. Apur bat beranduago, ikusten duzue, ja 17. 18. mendeetan ateratzen direla Portugaletik, eta joaten direla, batzuk Ameriketara, baina beste batzuk Erbetara, Londres dago hemen, baina batez ere, batzuk joan ziren Frantziara, batez ere Frantziara. Eta, Mediterraneoan zeuden batzuk, nolabait igo ziren Europan, eta heldu ziren Bienara, Krakoviara, Budapestera, ikusten duzuen. Leku hauetan guztietan sortu ziren komunitateak, juduen komunitateak. Eta honi deitu aldiogu lehenengo diaspora, juduen lehenengo diaspora, ekialdeko Mediterraneoa da kokapen bat, Otomandar imperio osatzen zuten herrialdeak, aipatu ditudanak, Turkia, Grezia, Macedonia, Serbia, Bosnia, Rumania, Bulgaria, Palestina, batez ere Jerusalem, Egipto, Egeo eta Adriatikoaren uharteak, Eta Afrikako iparraldea, batez ere Marokoko iparraldea, Casablanca, Tanger, Tetuan, Sauen, Alkazarkibir, Laratze, Ceuta, Melilla. Herrialde guzti hauetan, ezarri ziren komunitateak eta begira batzutan elkartzen ziren jatorriaren arabera. Eta erabiltzen ari naiz orain liburu bat, Paloma Díaz Mazena, Los Sefardíes, Historia, Lengua y Cultura, da manual klasikoa, bera izan da nire tesiaren zuzendaria, jakin dezazuen. Eta, berak gogorarazten digu, komunitate sefardiak egon zirela, Turkian, adibidez, Konstantinopla edo Istanbul bi moduetara ditzen diote haiek hiriari, Edirne, Izmir edo Esmirna, Bursa, herria ugari, gaurko Grezian, Atenas, Salonika, Larisa, Kastoria, gaurko lehenko Jugoslavian, Sarajevo, Belgrado, Monastir, Skopia, Palestinan ere bai, Jerusalenen eta Safeden, Rumanian ere bai, Bukaresten, leku hauetan egon dira komunitateak, baina heldu ziren ere, komunitateak egon ziren, Bulgarian ere bai, Sofian eta Filipopolisen, Budapesten, Rodasen, El Cairon, Alejandrian, Bienan. Leku guzti horietan egon ziren komunitateak. Zuek jakin dezazuen Konstantinoplan, edo Istanbulen, 84 sinagoga egotera heldu zen, 84 sinagoga. Eta haietako askok zeukaten jatorrizko izena, Elkal de Castilla, Elkal de Aragón, Elkal de Portugal, de Córdoba, de Toledo, de Barcelona, de Lisboa, horrela ditzen ziren komunitateak. Salonikan, Grezian, gaurko Grezian, 30 talde edo komunitate bakoitza bere sinagogarekin, Elkal de Aragón, de Castilla, de Mallorca, de Évora, de Portugal, de Italia. Eta, hau izan zen lehenengo diaspora, gero egon zen bigarren bat, eta aipatutako lekuetatik,
judu hauek joan ziren, pertsona joan ziren beste leku batzuetara, 19. eta 20. mendeetan. Bienara, Parisera, Estatu Batuetara, batez ere New Yorkera, Palestinara, Israelera, hasieran Palestinara eta gero orain izango lukete Israelera joango zirela. Argentinara, Mexikora, eta komunitate gutxi batzuk oso ahulduta heldu dira mende honetara. Gero ikusiko dugu nola. Bigarren diaspora honetan, agian beste hitz egin dezakegu hirugarren diasporaz ere bai, Bigarren Mundu Gerraren ondoren, Holokaustoaren ondoren, egon zen beste migrazio mugimendu bat, bizi zuten juduek aukeratu komatxon artean behar izan zuten non bizi, eta horra Palestinara, Israelera joan ziren batzuk, baina hemen dauden beste leku batzuetara ere bai, Estatu Batuetara, Argentina, Mexikora ere bai, Hitz egiten ari gara sefardien munduaz, eta horrek gogorarazten digu mundu juduak dauzkala bi enbor nagusi, Sefarad eta Askenaz. Hauek dira Biblian agertzen diren bi toponimo, eta tradizionalki toponimo hauek lotu dira bi errealitaterekin, eta Sefarad identifikatu zuten Iberiar penintsularekin, eta hor da kokatzen da mundu sefardia, penintsulan zeuden erromantzeetan oinarritua, eta beste da Askenaz, eta hor dago beste handiagoa den enbor bat, franko-germaniko eslaboa, eta haiek nolabait beste hizkuntza bat hitz egiten dute, jidisha, eta hizkuntza hori dago sortzen da goi alemanetik, hochdeutzetik, eta hor sartzen dira beste elementu batzuk, izan daitezkena, eslaboak, hebreera ere oso bere garrantzia handia da hizkuntza horretan, beste elementu europarrak, baina dira bi mundu, denak dira juduak, baina hizkuntza desberdina, elementu kulturalak desberdina, ari liturgia, haientzat horren garrantzitsua zena da desberdina, hebreera, hizkuntza erlijiosoa, hauskatzeko modua etzen berdina, eta ikusi dituzuen sinagogak, Askenaziek zeuskaten haienak eta sefardiek haienak. Eta hori orain bada horrela, Dia bi mundu kultural desberdin, Bi judu hizkuntza, sefardia eta jidisa. Azalduko dizuet orain labur nola eratu zen hizkuntza. Ze haiek Iberiar penintsulan bizi zirenean hitz egiten zuten, Iberiar penintsulan mintzatzen ziren barietateak, Orduan, zer hitz egiten zen momentu horretan penintsulan, gaztelaniaren barietateak, aragoiera, katalana, galego portuguesa, 15. mendekoak danak, Eta, badakizue juduak beti bizi izan direla apur bat aparte, gizarte ia guztietan, baina oso ezaugarri diferentzial gutxi zeuskaten haiek erabiltzen zuten hizkuntzan, hitz egiten zuten, beste hitz egiten zutena, eta, ezaugarri diferentzial gutxirekin. Liturgiarekin lotutako hitzak, eta gero hemen jarritu da batzuk beti agertzen direlako. Haiek jainkoari Dios ez diotezaten, horrek plurala gogorarazten zirelako, eta haientzat jainkoa zen bakarra, orduan zen el dio, meldar, irakurri, alahad,
arabieratik datorren hitza igandea, Shabat, badakizue. Orduan, morfosintaxian agian hebraieraren eraginen bat, baina ez zuten hizkuntza berezi bat hitz egiten, ezta? Baina, begira zer gertatu zen, atera ziren leku hauetatik, Iberiar penintsulan, erromantze horiek hitz egiten ziren, desberdinazk ziren jada, eta aldaera horiek, variante horiek jarri ziren harremanetan diasporan, ezta? Naiz eta komunitateak batzutan osatzen ziren jatorriaren arabera, nolabait nazketa zegoen batzutan, ezta? Eta varianteak jarri ziren harremanetan nivelazio edo berdinketa prozesu bat gertatu zen, eta nolabait, grafikoki esan zen, nahastu zirela jatorrizko ezaugarriak nolabait, ezta? Eta, prozesu horretan, denek ulertzen zuten elkar, eta ezaugarria joan ziren partekatzen. Hori hurrengo mendeetan, ez? 15garrenean eta 16garrenean. 16garrenean, 17garrenean, esan dezakegu ja koine bat eratzen ari zela. Koine hitza erabiltzen dugu esateko oinarri partekatu bat zegoela, denek ulertzen zutela, nahiz eta desberdintasunak egon, ez? Baina hitzegakoa da, ulertzen zutela elkar nagusiki. Eta aldi berean polimorfismoa beti izan da, judu espainolaren ezaugarri bat, ez? Eta aurkitzen dugu fijo, esateko gaztea edo semea, aurkitzen dugu fijo eta ijo biak. Esateko ikasi aditza, enbezar edo anbezar. Baina hori ulertzen da. Haiek ez daukate zailtasunik beste baten aldaera ulertzeko, ezta. Baina 18garren mendean, esan dezakegu judeo, espainera, ladinoa, aldaera linguistiko desberdin bat dela. Espainiako eta Amerikako gaztelaniaren desberdina. Hizkuntza propioa dela desberdina, ezta. Oinarria, esan dezakegu, gaztelania dela, hegoaldeko aldaeran, Andaluziako aldaeran gaur egun Andaluziera eman duen aldaera horretan, eta gero, ezaugarri batzuk datoz leoneratik, leonesetik, andaluzieratik, katalanetik, portugesetik, baina ez soilik. Hispanikoak ez diren hainbat eragin jaso ditu hizkuntzak ere bai, hebreera berez, haien hizkuntza erlijiosoa delako, eta hebreeraz irakurtzen dute, turkiera, greziera, errumaniera, arabiera, alegia, komunitateak kokatuta zeuden lekuen hizkuntzak, ezta? Kontuan esan dezagun, ladinoa ingurune ez erromanikoan garatu dela, ez? Eta hori izan zen, mende askotan zehar, baina azkeneko mendeetan, 19garrenean, 20garren mendeetan, beste eragin batzuk heltzen dira hizkuntzara. Eta batez ere, frantsesa, italiera eta gaztelania. Eta haien artean nagusiki frantsesa. Gero ikusiko dugu zergatik. Eta orduan maileguak sartzen dira hizkuntzan barra-barra. Kontuan izan behar dugu, sefardiak izan direla eleanistunak. Ez elebidunak, eleanistunak baizik. Eta hitz egin dute egin hizkuntza, hizkuntza propio hori, peninsulatik atera zutena, eta bizi ziren lekuetako hizkuntzak, eta, bat baino gehiago batzutan, batez ere gizonak, mundu publikoan bizi zirelako, eta haiek ziren batez ere eleanistunak, eta ziurazki emakumeak egin txikiago batean. Baina behar zuten
bertako hizkuntzak ikasi bertan bizi ahal izateko. Ez dizuet esan, baina begira, Frantziara, Alemaniara, Herberetara joaten zirenek, galdu zuten penintsulatik ateratako hizkuntza. Nolabait bertakotu ziren eta herrialde horietako hizkuntzak ikasi zituzten. Baina, Otomandar Inperioan mantendu zuten hizkuntza. Eta garrantzitsua zirazki gogoratzea herrialde islamiarretan zegoela erregimen bat, deitzen zena Milet, eta ahalbidetzen zuena komunitate bakoitzak antolatzea, bere antolakuntza propioa izatea eta instituzio propioak izatea, baita hezkuntzazko instituzioak ere. Orduan hor zegoen nolabait tolerantzia tradizional bat komunitateekin eta mende askotan zehar horrek ahalbidetu zuen komunitate horiek haien hizkuntza propioa izatea, ezta? Eta haien ohiturak, haien modua antolatzeko eta abar. Eta heldu behar gara hizkuntzaren gainbeherara. Gaur hizkuntza pairatzen ari den gainbehera horretara, ezta? UNESCOk ere adierazi du arriskuan dagoela hizkuntza hau, oso hiztun gutxi dauzka gaur egun, gero begiratuko dugu zenbat, eta horrek dauzka arrazoi batzuk, ezta? Arrazoi soziolinguistikoak eta demografikoak. Eta zeintzuk dira? Begira, 19. mendean hasi zen mendebaltartze prozesua, okzidentalizazio prozesu bat. Europar produktuak heltzen ziren Otomandar Inperiora, Balkanetara, produktu kulturalak, literatura, prentsa, novelak, eta horrek zeukan prestigio handia, prestigio handia. Frantzian sortu zen Allianz Israelit Universel delakoa, erakunde bat, munduko juduei progresoa eramateko, eta eskola sare bat eraiki zuten komunitate juduak zeuden leku komunitate ia guztietan, hori da progresoa ekartzeko, ahaztu gabe, juduak zirela noski, erlijioa ahaztu gabe, baina progresio horrek Europaren itxura zeukan, forma. Eta hizkuntza zen frantsesa, neskei hasi zitzaien ere hezkuntza ematen, eskolan hasi ziren eskoletan erakartzen, aliantzaren eskoletara, baina zen frantsestua zen hezkuntza bat, ezta? Eta, frantsesak irabazi zuen sekulako prestigioa eta eragina. Komunitate sefardietan, ezta? Frantsesa bihurtu zen kulturaren hizkuntza. Alemana ere bai, batez ere noski, Bienan eta alemana hitz egiten zen lekuetan, gaztelania, batean, italiera ere bai, ezta? Horren ondorioz, judeo-espainiera joan zen bihurtzen, etxeko hizkuntza, herriko hizkuntza, prestigio galera bat pairatu zuen, eta nabatera etorri zen, ezta? Eta, intelektualek, pertsona kultuek irakurtzen zuten, kanpoko hizkuntzetan, sefardian ere bai ikusiko dugunez, baina batez ere kanpoko hizkuntzetan, ez? Bestalde gertatu zen, Otomandar Inperioaren zatiketa, ez? Eta estatu nazionalak joan ziren eraikitzen, Grezia, Jugoslavia, Romania,
eta, claro, haietako bakoitzak nahi izan zuen hizkuntza nazionala hedatu, eta hezkuntza nazionala ere ezarri. Eta orduan, lehen zegoen askatasun hori joan zen desagertzen, milet erregimen hori zegoen indarrean. Eta sefardierako esparrua gero eta txikiago izaten zen, emigrazioa eta Europara, Amerikara eta Israelera joan ziren hainbat pertsona, eta han batzutan ez zuten komunitate bat osatzen, gero bikote mistoak eratzen ziren, eta noski holokaustoa. Holokaustoaren eragina izan da ziurazki faktorerik garrantzitsuena. Balkanetan izugarria izan zen. Adibide moduan esango dizuet, Salonikan, gerraren aurrean, 50.000 sefardi zeudela, begiraz esaten ari nahi zen, 50.000 sefardi Salonikan. Eta gerraren ostean oso gutxi gelditu ziren, 10% soilik salbatu zen. Bestea joan ziren, kontzentrazio esparrura eta han erailak izan ziren. Eta, gelditu zirenak, gero, haietako asko ziren hor gelditu emigratu zuten Israelera batez ere, baina beste leku batzuetara, oraindik gelditzen dira batzuk, hor Salonikan, baina noski ez dauka zer ikusirik lehen zegoen kopuruarekin, Eta Israelera joan ziren hainbat supervivientes, gelditu ziren hainbat judu, baina Israel egin duena izan da jatorri desberdinetako juduak asimilatzea, hor egin du sekulako ahalegina asimilatzeko. Orduan, ez du indarri jarri jatorrizko ezaugarriak edo aberastasuna mantentzean. Hau honek azaltzen du labur zergatik hizkuntza dagoen bezala. Eta garrantzitsua, transmisioaren katea apurtu da. Hainbat kulturatan bezala, gizartetan bezala, emakumeak izan dira nagusiki transmisioaren erantzuleak, baina kate hori ez da nabaritzen, gaur dakitenak dira pertsona nagusiak. Eta maiz ikasi dute ez gurasoengandik, baizik eta aitonamonen gandik, haiekin harremana izan dutelako, kuriosoa edo ulergarria ala da. Belaunaldi gazte bat ari da momentu honetan ahalegintzen berreskuratzeko. Baina ez dut uste belaunaldi bat denik, izango nuke direla gazte batzuk. Gazte batzuk ari dira momentu honetan berreskuratzeko ahalegintzen. Artifiziala da hori, momentu honetan ez da era naturalean erabiltzen. Judu espainera. Gero azalduko dut apur bat hau hobeto, Eta, ikusi dugu nola eratu den, nola joan den, nola indarra galtzen. Espainiak presentzia eta harreman gutxi izan ditu sefardiekin, 20. mendearen hasieran egon zen hor ekimen bat, Angel Pulido senataria, 1904 idatzi zuen liburu bat, nola ditzen zen? Españoles sin patria, la raza sefardi. Eta bere asmokaro, berak pentsatu zuen, hemen dauzkagu Espainiar batzuk munduan sakabanatuta ze interesgarria Espainiaren txat, Eta, jarri zen hainbat pertsonarekin harremanetan Mediterraneo osoan zehar, eta, harreman epistolarra, gutunen bidezko harremana izan zuen haiekin, eta liburu hori osatu zuen, oso interesgarria, baina, eta gero, ikerlari batzuk, ibili ziren, komunitate batzuetan, erromatzeak eta kantak jasotzen, baina harreman hori ez da oso handia izan, zenbat izango dira sefardiak,
Jarritzen du Paloma Díaz Mas eta honako hau esaten du, zenbat atera ziren penintsulatik. Ezin da jakin, baina 1.000 agian. Eta asko zen penintsularen populazioa kontuan hartuta, hori diote adituek. Eta horiek atera ziren, eta gero, aipatu dudan bezala, etengabeko jarioa egon zen Portugaletik konbertitu judaizante oiena, kripto judu oiena, ez da? Hau ekartzen dizuet kuriosidade moduan, badirudi oraindik gelditzen dela komunitate kripto judu bat Salamanca eta Extremadurarekiko mugan, Portugal eta Salamanca eta Extremadurarekiko mugan. Edo hori horrela zen liburu hau idatzi zenean, ez dakit orain ala den, ez da. Mendeetan zehar askok ihes egin zuten Portugaletik eta judaismora itzuli ziren modu irekian. Eta gero daude asimilatuak, penintsulatik etortzen ez zirenak, baina sefardien harremanetan hizkuntza ikasi zuten eta komunitatean sefardi moduan bizi zirenak, ez da. Zenbat dira gaur? Begira, Paloma Díaz Masek liburu hau idatzi zuenean, 1986an, esaten zuen 300.000 zen erreza jakitea. Gaur duela 6 urte eman zuen hitzaldi batean galdera berbera egin zioten eta berak esaten du 0 eta 2000aren artean. Ez daki esaten, dagoen, ez dagoen zenbat diren. Berak esaten du, nor da hiztuna, eta hau zuen konsiderazioa ekartzen dut, eztabaida hau. Judu espainera ezagutzen duena, ala bere bizitzan erabiltzen duena. Gutxi dira bigarren horiek. Hiztunak 1000 batzuk dira, baina erabiltzen dute soilik biltzen direnean. Klub batean biltzen direnean, pertsona zart hauek klub batean biltzen direnean, ekitaldi batean, esan bezala, ia denak dira nagusiak edo oso nagusiak. Orduan ez da kalean, inogo kaletan erabiltzen den hizkuntza bat momentu honetan, modu naturalean. Hiztun gehiago daude, Estatu Batuetan, Israelen baino, familia mistoetatik datoz, ez da horren ohikoa topatzea sefardi jatorria duten familiak, kide guztiak sefardiak izatea, denek dakizkite beste hizkuntza batzuk, eta horiek dira normalean hitz egiten dituztenak. Lehen esan bezala transmisioa, ez da, lehen zena urria da, ez da hizkuntza ofiziala inon. Marokoko komunitateak, horiek jakitia hori hitz egiten zutenak, haien hizkuntza berhispanizatu da. Hor dago gaztelania oso hurbil, eta distantzia, hizkuntzen arteko distantzia ez da horren handia, eta orduan gertatu dena da, erabat berhispanizatu dela eta desagertu da. Eta hori egoera, eta ez dirudi, laster aldatuko denik. Hizkuntza honek izan du ekoizpen literario oparoa, gero aipatuko dut labur, baina hori ere ja ez da gertatzen. Ez da ekoizten literaturarik hizkuntza honetan, poesia modernoa bai gutxi, baina da batez ere berreskuratze identitario moduan. Ze hori ere bai gelditu da nolabait ikur identitarioa sefardi sentitzea. Israelen 1973an sortu zen
erakunde bat deitzen dena Autoridad Nacionala del Ladino, eta ez nuke esango Real Academia Española de la Lengua bezalakorik denik, baina bai da erakunde bat saiatzen dena bultzatzen, jarduerak antolatzen, liburuak edo argitaratzen, eta bada ekimen bat ez. Ere, alaber, esarri zen Dia Internacional del Ladino, 2013 aurrera, ospatzen da abenduaren 5ean, jakin dezazuen, norbaitek ospatu nahi badu, garaiz gaude, berehala hor 2 hilabete barru, eta zer gelditzen da? Gelditzen da, hizkuntzak hiltzen direnean gelditzen dena, ezta? Musika, gastronomia, hitzaldiak, erakusketak, eta bar. Alderdi folklorikoa, memoristikoa, ez da. Musika batzutan, ja ez, nola esango nuke ez, tradizioa erabat zintzo gordetzen duen musika, baizik eta berformulazioak, ez, gastronomia, biltzea, plater sefardi batzuk daztatzera, hitzaldiak, ez, eta argazkien erakusketak, eta barrez. Eta hau dago bizirik, oraindik, komunitateak ez Israelen, edo Estatu Batuetan, eta bar. Bueno, oraindik pare bat kontutxo. Jarrerak, begira, 20. mendean, batiz ere prentzan, ze jakin behar duzue, prentza izan zela genero oso zabaldua, ez da, 300 egunkari baino gehiago argitaratu ziren ladinoan, ez, ladinos. Eta hor batzutan, eztabaidatzen zen hizkuntzaren inguruan, intelektuala kontziente ziren, aldaketa momentu batean bizi zirela, eta, erabaki batzuk hartu behar zirela, eta hizkuntzarekiko jarrerak 3 ziren nagusiki. Hizkuntza bere horretan mantentzea, batzuk esaten zuten, garrantzitsua da gure hizkuntza, mantendu dezagun, ez? Beste batzuk esaten zuten pobrea zela hizkuntza, eta komeni zela penintsulako espainierara hurbiltzea. Ez zela horren zaila pasatzea ladinotik penintsulako gaztelaniara, ezta? Berrizpanizatze prozesu bat proposatzen zuten. Eta beste batzuk zuzenean ordezkatzea, ez? Hau ez da progreso hizkuntza bat, frantsesa har dezagun, edo tokiko hizkuntza bat, Turkian bizi gara, Turkiera ikas dezagun benetako, lehenengo mailako hiritarrak izateko, batzuk hebraiera, batez ere Palestinara, Israelera emigratu nahi zutenak, ez? Zionismoa etzen izan sefardien artean oso mugimendu sendoa, ez? Baina bazeuden batzuk. Eta debate biziak egon ziren, ez? Debate biziak. Eta begira, debate horiek gainera, eragina izan zuten sefardiek, hitz egiten zuten hizkuntzan, ez da? Ze intelektual horiek, batzutan, haien produkzioan, literarioan edo periodistikoan, nabaritzen daien jarrera, ze batzuen sefardia dago, ez dakit, galizismoz beteta, ez? Frantziar maileguz beteta, edo italiar maileguz beteta, edo berizpanizatzen dute hizkuntza nabaritzen da batzutan, ez? Gero ikusiko dugu adibideren bat. Baina debatea egon zen, ez dakigu ze gertatuko zen, etorri zen holokaustoa eta dana zatitu zuen, dana desebil zuen, ez? Eta orduan, beste, desbideratu zen hau guztia, ez? Eta, pertsonak fizikoki desagertu zirelako, sakabanatu zirelako, gero gelditu zirenak, eta bar. Bueno,
Esango dizuet, apur bat jakiteko hizkuntzari buruz, bi dialekto nagusi daudela, ez? Ez da egon inoiz akademia bat unifikatzeko, batzeko hizkuntza edo esateko nola erabili behar zen. Eta bai detektatzen dira, ja esan dizuedan bezala den, 18. mendean argi dago beste variante bat dela, variante desberdin bat, penintsulako gaztelaniarekin konparatuta edo Amerikako gaztelaniarekin konparatuta, eta detektatzen dira bi dialekto nagusi. Ekialdekoa, Balkanetakoa, Otomandar Inperiokoa, eta Marokokoa, jakitia. Eta gero daude aldaera variante erregionalak. Eta ez daude lotuta sefardien jatorriarekin, Aragoitik etorri ziren, edo Kataluniatik, edo Andaluziatik, ez. Aldaera erregional horiek eratu ziren diasporan, ez? Eta prestigiozko varianteak ziren batez ere Istanbul eta Salonika, ez? Zergatik, komunitate oso garrantzitsuak zirelako, jende asko, bizi zen komunitate horietan, eta produkzio editoriala izugarria zen, ez? Ekoizten zuten eta argitaratzen zuten material literario asko, ez? Marokon berriz etzen ezer argitaratu, ekoizten zen literatura zen ahozkoa. Eta aldaera regionalak, ez? Istanbul eta Salonika, baina gero, Bulgariako sefardia bat desberdina da, edo, ez? Sozialak ere bai, eta ez da gauza bera, eta egunkarietan ikusten da, aliantza israelita universal horretara joan den intelektual baten zutabe bat, edo eskola italiar batera joan den intelektual baten zutabe bat, edo eskolara, edo goi mailako hezkuntza hori jaso ez duen beste pertsona baten testu bat adibidez. Generokoak ere bai, eta emakumeen aldaera errekoinagoa zen ziurazki hezkuntzarako sarbide gutxiago zutelako, erregistrokoak ere bai, gizartean nor zinen arabera, idatzia eta ahozkoa, desberdinak ere bai. Orduan, aldaerak baziuden, gure gizartean egon daitezkenak ere bai, guri aldaera horiek ere, hauek ere bizitzen ditugu, ezta. Baina, bi dialekto horiek. Eta galdetzen badugu, eta nolakoa da, sefardia, zertan da antzekoa, zertan da desberdina, gero jarriko dizkizuet testigantza batzuk, zuek entzuteko, aukeratu ditut batzuk, nire ustez apur bat nahiko ondo ulertzen direnak, ez? Baina begira, nolakoa da, ezaugarri nolabait arkaikoak dauzka batzuk, erdi aroko sistema fonetikotik datozenak, eta gaurko penintsulako erromantzeetan gelditu ez direnak. Ez gaztelanian, ez katalanean, eta adibidez, gaztelaniazko pajaro esateko haiek zaten dute pasaro. Eta ez da jota, baizik eta hor batez, afrikari bat pasaro, dixo, ez dijo, baizik eta dixo. Esateko mujer, edo casa, mujer, ez da ez da mutua, baizik eta entzuten den konsonantea da, mujer, casa, gente, judio, badia ere afrikariak, gente, jidio, eta hori dira erdiaroko sistema fonetikotik datozenak. Karo, batzuk entzun zuten hori batez ere 20. mendean komunitate hauetara joan ziren Espainiar batzuk, eta hemen dago ze ondo konservatu den, ze ondo mantendu den erdiaroko gaztelania, eta liluratuta gelditu ziren.
Baina, claro, ezaugarri horiek arkaiko moduan ulertu ditzakegunak mantendu ziren, baina beste batzuk ziren oso berritzaileak, ez? Seseoa da ezaugarri berritzailea. Eta ez dute esango publikazion, baina baiz eta publikazion gaizki idatzita dago autoridad nazionala, ez? Dia internazional. Errebikoitza simplea balitz bezala oskatzen dute, zera variante guztietan, ariba, tierra, jeismoa, batzuetan muturreraino, familia, eta ere familia, egia esan beharrean, io edo o, maravilloso, jeismoa, emateraino edo desagertzeraino, metateziak, RD, DR, meakodro, kuedra, lexikoa, konservadorea, ja bai, erdiaroko lexikoa aurkitzen dugu, eta oraindik entzuten agora, orain esateko, merkar, erosi esateko, adobar, konpondu esateko, hebreeratik maileguak, noski, baina, albo, hizkuntzetatik ere, hainbat mailegu, orduan, konservadorea ez da. Eta gero mailegu modernoak, frantsesetik, italieratik. Claro, ez da gelditu komatxon artean fosilizatu den hizkuntza bat. Izan da, mugitu noski hizkuntzak aldatzen dira, mugitzen dira, eta hau ere bai. Hau ez da, zera, Iberiar penintzulatik atera zen hizkuntza, hau da beste zerbait. Penintzulan bere garapena izan zuten romantzeek eta honek bere garapena ere izan du. Behan jarri ditute hitz batzuk beti aurkitzen direnak testuetan, asko aldaera guztietan, eldio, meldar, irakurri, alhat, domeka, hasdino, gaixorik, dira arabiar jatorriko hitzak, hemen ez dut esaten, baina, claro, arabieraren eragina oso ondia zen, batez ere Marokoko variantean, ez da. Orduan, hau gero jartzen dut ditudanean testigantza horiek, detektatzen ditugun apur bat, ez da. Eta gero, berezitasun bat da idazteko modua. Eta duela gutxi arte testuak idatzi dira aljamian. Zer da aljamia? Hizkuntza erromanikoak idazteko alfabeto semitikoak, alegia. Alfabeto arabiarra edo hebraiera. Eta horrela idatzi dira poemak, novelak eta egunkariak. Aipatu dizuet nire tesirako 12 novela transkribatu nituela eta aztertu nituela, eta novela horiek ziren aljamian, alfabeto hebraieran. Alfabeto hori ez dago pentsatuta hizkuntza romantze bat islatzeko, eta gainera dira sistema konsonantikoak, ez dira, bokalak ez dira hor agertzen, naiz eta testu sakratuetan puntuen bidez bilatzen da bokalak zehazteko moduan, ez da? Baina, haiek aurkitu zuten haien hizkuntza ondo islatzeko modua, letra mota desberdinak daude, eta batez ere erabiltzen da azkeneko mendeetan rashi deitzen den letra, borobila, eta, bokalik ez zeukanez sistema honek, erabiltzen zuten, azkenean, izki agertzen dira hor, alef harentzat, jod eta bab, alegia makiltxo bat eta i islatzeko, eta makiltxo luzeago bat, o eta o islatzeko. Orduan, zuk irakurtzen baduzu, erabaki behar duzu momentu oro, ea edo i den, eta ea o ala u den. Ezagutu behar duzu hitza. Jarriko dizuet, ekarri dut
duela gutxi argitaratu den testu bat, eta begira, hau da, El Amanecer deitzen da, ia egunkaririk ez da argitaratzen Sefardian, bat, bi gelditzen dira, Aki Jerusalem, horrek hamarkada batzuk dauz, kalen paperean argitaratzen zen Jerusalenen, baina orain bakarrik online, eta da batez ere, tradizioaren elementu folklorikoak ekartzeko, ez dira komunitate, komatzen artean komunitateen berriak, jardueren albisteak, eta bar. Eta El Amanecer lehen argitaratzen zen egunkari bat Turkian, latinon, baina orain ja ez, turkieraz argitaratzen da, baina ateratzen dute gehigarri bat hilean behin deitzen dena El Amanecer, eta hau da, uste dut, azkena. Eta urriaren 8koa. Eta grazia egin dit, zegin dutena izan da hartu. Nik ikertu nuen egilearen testu bat, Alexander Benguiat nire novelen autorea, eta berak idatzi zuen testu bat Alemaniaren inguruan 1920an, eta begira testuak ze itxura daukan. Ikusten duzue hau? Pues hau da Aljamia. Eta horrela argitaratu ziren testu iaia guztiak, iaia gerra arte, ezta? Eta testuak, gazten dira, irakurtzen dira atzetik aurrera, eta ez horrela, bezik eta horrela, eta lerroak eskumatik ezkerrera. L'Almania deitzen da, l'Almania, su pasado, su presente, su avenir. Ikusten, ari naiz markatzen zuek ikusteko, nondik nora, La Almania, su pasado, su presente, su avenir. Eta ja avenir ikusten duzue etorkizuna, avenir da, mailegu bat, edo frantsesetik, edo italieratik, batzutan zaila da jakitea. Trasladado, alegia, itzulita, trasladado por Alexander Benguiat, director del journal, beste mailegu bat, edo frantsesetik edo, frantsesetik izango da, El Meseret. Hau zen bere egunkariaren, berak zuzentzen zuen egunkariaren izena, El Meseret. Hemen dago herria, Izmirna, eta hemen dago, 1920, Julio, eta hemen dago data hebreeraz, ezta? Eta da, Tamuz, 5680, ez 2700, Eta hemen dago, prezio, en Izmir, 10 metalikez, en New York, 2,1, centos edo zentik, izango da centavos edo, baina begira, sartzen zen Izmirna eta New Yorken. Produktu hauek heltzen ziren ja garai honetan urrutira. Horregatik esaten dizuet, holokaustoa etorri zen dana zapustera zentzu guztietan, ezta? Begira zen mugimendua zegoen oraindik momentu honetan, ezta? Eta testu hau da portada, testu horren portada, hor Alexander Benguiatek azaltzen du, egiten du Alemaniaren ibilbide historikoaren laburpen bat, eta horrela, eta gero orrialde arrunt batek itxura hau dauka. La Almania de ayer. Eta hemen azaltzen du, ez dakit, gauza bat erakutzen zuen, zehazten da esaten nolakoa izan den Alemaniaren ibilbide historiko, ez da? Eta esaten du, Alemania momentu batera arte ez dela leku konkretu batean kokatu, esaten du berak, egon da, en lugares, hemendik horri irakurriko dut, en lugares suyos y non suyos.
Alemania echó los fundamentos temeles del gobierno actual en las tierras donde él es establecido. Eta begire zer gertatzen den hemen. Fundamentos jartzen du hemen eta alboan temeles. Zer egin du egileak? Han erabiltzen den hitza zen temeles, esateko oinarriak. Da turkismo bat, Turkieratik eta ekarritako maileguak. Hiztunek ulertzen zutena zen temeles, baina berak ez du garbitu nahi du testua, mailegu ez Turkieratik ekarritako mailegu ez, eta itxura jasoagoa komatxoen artean eman nahi dio, eta orduan ekartzen dut mailegu bat espainieratik ez, fundamentos, ez? Baina, klaro, ezin du esan fundamentos hori ez dator bat bere sistema fonetikoarekin, orduan diptongoa jartzen du fundamentos. Eta jendeak ulertzeko zen egin behar du Turkierako maileguarekin jarri behar du parentesi artean. Zuek ikusteko testu txiki honetan nola ikusten zen ze borroka zeukaten intelektualek, nola idatzi behar zuten, ea herriak hitz egiten zuen hizkuntza baliagarria zen, ideia intelektualak eta konplexuak islatzeko, eta barrezta. Hau da aljamia, baina gero, zer gertatu zen, adoptatu zen, erabaki zen ja, erabaki baino lehen izan zen, horrela gertatu zenako ez da, ja momentu batetik horre alfabeto latinoa, ez? Eta egon dira proposamen batzuk nola erabili alfabeto latino hori. Eta, orain edatuena da Aki Jerusalem aldizkariaren ortografia. Eta ortografia hori da, hori igual erakutsi behar dizuen, da hemen ikusten dena. Ikusten duzue, jartzen dudan apur bat. El gobierno alemán, zenturi gabe, empieza a tener su verdadera historia, eta ikusten duzue igrekoa, empezando del año después de Jesucristo. Fue entonces que después de haber tenido su asiento aquí y ahí, atzeri gabe, K izkialeku guztietan, Q ez da agertzen, en lugares suyos y no suyos, él echó los fundamentos temeles del gobierno actual. Ari da, transliteratzen, irakurri duguna, eta ikusten da alfabetoa ez nolakoa den. Ni egon nintzen institutoan, Consejo Superior de Investigaciones Científicas zen, gure irakasleak, Jakob Hassanek, esaten zuen ez zitzaiola asko gustatzen sistema hau. Nahiago zuela ortografia nolabait idazteko modua ekartzea gehiago gaurko gaztelaniara. Ez horren besteka jartzeako jarriatzea, jarretildeak ez. Baina bere proposamena ez da zabaldu, zabaldu den proposamena da Aki Jerusalem aldizkariarena, eta da hau hemen ikusten duzuena ez da. Eta, ja, bukatzen joateko azalduko dizuet, literatura oparoa aipatu dizuet. Ez naz orain sartuko honetan, baina literatura, holan sakontasunez, baina bai esango ditut pare bat ditzen, ahozko literatura, idatzizko literatura. Diaskoraren lehenengo mendeetan zer egon zen? Bibliaren itzulpenak hebreeratik, haien erromantzera, Biblia romantzeatuak, ez da? Komentarioak eta literatura erlijiosoa asko, eta gainera
hor egon dira testu batzuk asko zabaldu direnak. Moralaren tratatuak, ez? Bueno, ekoizpen erligiosoa, hori, 19. mendearen erdiaren arte, ezta? Genero herrikoiak, komotxon artean, ezta? Ezaera zarrak, edo refrauak, ipuinak, romantzeak, batzuk peninsulatik datozenak, beste batzuk Balkanetatik, Otomandar imperioan ere ikasitakoak eta haien modura aitzuliak, kanetak. Eta gero genero modernoak, ez, narratiba, ez, era modernoan antzerkia, egunkariak, poesia, eta bai narratiban eta bai antzerkian itzulpen asko egon dira. Hartzen ziren frantziar obra batzutan ez honenak, ez, baizik eta, errezenak edo, eta horiek laburbiltzen ziren eta itzultzen ziren. Eta batzutan horiek folletin moduan argitaratzen ziren egunkarietan, ezta? Batzutan esan gabe zein zen iturria, ez zitzaien gehiegi inporta. Egunkariak, esan bezala, 300 egunkari egon ziren holokaustoa gertatu arte. Denetariko egunkariak, marxistak ere egon ziren Salonikan, egon zen La Solidaridad Obradera, gogoratzen dut, batzuk arinagoak, beste batzuk sendoagoak, iragarkiak aurkitzen ditugu, ilustrazioak, bertan esan bezala, literarioak, egunkari hauek dandanak ez dira mantendu, baina batzuk bai, daude Israeleko liburutegi batean, Madrilen Consejo Cesiken ere badaude kolekzio batzuk. Nik aztertutako novelak adibidez argitaratu ziren lehenengo folletin moduan egunkari batean, El Meseret horretan, Alexander Mendiatek zuzentzen zuen egunkari horretan, eta egunkari hori joan nintzen bizitatzera Jerusaleneko liburutegi batera, Bentzebi institutura, eta han liburu zailak kontatu zidan, berak salbatu zuela egunkari hori ez, hor zegoela kale batetik pasatzean, Jerusalenen, ikusi zituelako balkoi batean, hainbat paper, hainbat egunkari metatuta, ezta? Eta joan zen etxe horretara, eta esan zuen zer daukazu hor. Eta egunkari zaharrak nahi dituzu, bai. Eta berak eraman zituen liburutegira, eta hori da egunkari horretatik gelditzen den aztarna bakarra. Eta nire joan nintzen hori bizitatzera, novela horiek nola agertzen ziren egunkarian, folletoi moduan. Gauza asko gorde dira, eta badaude eskuragarri, aztergai, eta beste batzuk galdu dira, ezta? Egunkariak oraindik daude hor ikerlarien zain, hor dago altxor ederra, ez? Eta gero, argitalpen zentroak, Konstantinopla, Salonika, Esmirna, Jerusalén, Viena, Belgrado, Sofia, komunitate hauetan zeuden argitaletxe bat ala gehiago, ez? Eta produkzio ugari zen. Eta bukatzen joateko, testigantzari jarri nahi izkizuen, mito batzuk, ez? Hizkuntza guztien inguruan eraikitzen dira mitoak. Eta begira, ladinoaren inguruan 4 mito bakarrik batuko ditut. Arkaikoa, begira, hau izan da luze zabaldu den mito bat, hizkuntza arkaikoa zela ipatu dut, erdiarokoa, espainol antiguo, espainol antiguo, baina hori ez da egia, esan bezala da bilakatu den, garapena izan duen hizkuntza bat, elementu batzuk gorde ditu, baina beste batzuk, joan dira aldatzen, ez? Etzen aproposa modernitaterako,
sefardi askok pentsatu izan zuten hau, eta, hori gelditu da hor zaman moduan, ezta? Beste bat, harridura, ez? Harridura jarraitu zutelako penintsulatik ateratako hizkuntza hori hitz egiten. Naiz eta kanporatuak izan ziren, nola ez zuten abandonatu hizkuntza hori. Badakizue, eta klaro batzuen ez da, conservaron la lengua y la cultura de España. Espainiarekiko, naiz eta Espainia zegoen horretik, Espainiarekiko maitasunarengatik mantendu zuten. Espainiak ez zituen maite, baina haiek maite zuten Espainia. Baina, karo, zergatik mantendu zuten ladinoa edo sefardia, zergatik. Zergatik, haien hizkuntza zelako, ez zukaten beste bat. Atera zirenean, penintsulatik hori zen, zeukaten hizkuntza, hori zen haien hizkuntza. Orduan, ez zuten mantendu ez dakit norekiko maitasunagatik, baizik eta haien hizkuntza zelako. Eta gero, komunitateak eraiki zituzten, eraikia izan zituzten, eta, Millet erregimen horren barruan mantendu izan zituzten, aukera izan zuten haien hizkuntzarekin jarraitzeko, mantentzeko, ezta? Baina jendeari gauza romantiko hori gustatzen zaizkio, eta entzungo zenituzten agian kontu hori, ezta? Penintsulatik atera zirenean hainbat juduk gorde zituztela haien etxetako giltzak, ezta? Ez duzu inoiz entzun? Eta mendeetan zehar gorde zutela pentsatuta, zuliko zirela noizbait nora eta Toledora baditekeetanak atera zirela Toledotik, baina ez da, ez da. Hori da, gehiago, formulazio romantiko bat ez, ez dago oso argi giltzak horiek ez ditugu ikusi, ez dakit ez, baina da, modu bat irudikatzeko, nola izan zen, nola gorde zuten Espainiarekiko maitasuna, ez da? Ez giltz horietan gorpuztuta, ez da? Euskararen inguruan badaude mitoak ere bai, eta hori dira nolabait sefardiaren inguruko mito batzuk, ez da? Eta, bukatzeko, zango gauza horrete, 10 minutu jarraitzeko moduan, testigantza bat entzuteko moduan, izan baietz. Ekarri ditut batzuk oso zailak iruditzen ez zaizkidanak, eta lehenengoa da Mose Saul. Dando cursos. Mose Saul da, izan da, aquí Jerusalem aldizkariaren zuzendaria, Autoridad Nazionala del Ladino delakoaren zuzendariare bai, eragile kultural nagusienetako bat, eta hemen egiten zaio elkarrezketa bat, eta zuek ikusteko, entzuteko, bera nola dirazten den. Nik esango nuke, bere izkeria dagoela oso hispanizatuta, baina esandako ezaugarri batzuk igual harrapatuko dituzuen. Minutu pare bat, ze beste pare bat edo hiru testigantza jarri nahi ditu. Y nací en Me llamo Moshe Shaul y nací en Izmir en 1929. Mi padre, Yaakov Shaul, o Jacques Shaul, como era llamado en Turquía, se casó con mi madre en el año 1924. Mi madre se llamaba Mary Abraham y venía de una familia que su padre tuvo 9 hijas y 2 hijos. Era una familia grande. Que yo a poco empecé a descubrir que tengo sobrinos y tías y tíos en el mundo entero, porque estas 9 hijas y 2 hijos se dispersaron con el tiempo en América, en Egipto, después de Egipto fueron a Australia, a Francia, a Italia. De manera que era una familia muy grande y tengo una fotografía muy hermosa donde se ven las 9 hijas con
parte de mi padre, la familia era más chica. Mi padre tenía una hermana y un hermano. El hermano fue a vivir en Italia y la hermana quedó en Izmir y después, naturalmente, subieron a Israel. Mi madre biológica murió cuando yo tenía 5 años. Murió del tifo, una malattia que no fue diagnosticada a tiempo y se le hizo una infección muy grande. Y después de un año, mi padre se casó con una segunda mujer que se llamaba Luna Arditi, después se hizo Luna Shaul. Era profesora de francés. Y ella insistió que yo y mi hermano tengamos una buena educación del francés, que vayamos a una escuela francesa. Y de verdad debo decir que gracias a ella hoy conozco el francés, que me sirvió también de base después cuando empecé a laborar con el latino. Bueno, ze moduz ulertzen da, laiko bai, kasu honetan, honek ez dauka turkismorik ez du erabiltzen, nahiz eta Izmirnan jaio den, ezta, baina ikusten da bere hezkuntza izan dela. ¿Han estudiado en esa escuela? Guazen, hau, emakume hau guztitzea pilo bat. Entzungo dugu apur bat, oso kontagarri hona da, kantatuko dugu apur bat, bai? Zer dut, hemen, ez da. Havia um marido e uma mulher. Estavam casados 10 anos. Esther Levi. Me nasci em 1920 a Yemin Moshe, que é cidade em Jerusalém. ¿Tus padres de dónde vinieron? Mi madre nació a Hebrón y mi papá nació a Hebrón. Mi padre nació a la ciudad vieja de Jerusalén, al lado del cóctel que se llama la ciudad vieja, Iratica. ¿Qué oficio tenía tu padre? Mi padre tenía galantería, botica de galantería a la ciudad vieja. Lo llamaban el lugar Rehov HaNosrim. Sí. Y siempre nos fuimos de Yemin Moshe a visitar donde mi padre, que nos ver que esto, que nos ver que aquello, y íbamos a comer. De que estábamos, va y ven, de Yemin Moshe a la ciudad vieja. ¿Y cómo lo hacías esto? ¿Cómo? ¿Había un transporte o ibas a pie? A pie, todo a pie. Caminábamos a pie. Bueno, y dime, ¿tú conociste a tus dos papus, a tus dos grandes? Sí, los conocí. ¿También? Los conocí muy bien. Y yo cuando tenía 15 años se murió mi papá. Y mi papá después se murió. Y nosotros la queríamos mucho bien al papá y a la papá. Era como la segunda casa nuestra. No hay este modo. Cosas que no teníamos en casa y al lado de la papá. Cosas que no nos daba mi madre, vamos a ir donde la papá, decíamos. ¿Y tus papus cuál hacían? Mi papá era Rosh Bedin. Mi papá era Rosh Bedin. Y era Rav de Hebrón y Rav de la ciudad vieja. ¿Y el otro papu cuál hacía? El otro papá no lo conocí, ya se había morido antes que me nazca yo.
Yo me nací en la familia, yo soy la segunda hija de 5 hijas y un hijo que parió mi madre. Y éramos una familia muy buena, yani que mirábamos el Shabbat, mi padre subía al carca del Shabbat y mi papá era cerca de nosotros. Teníamos muchos conocidos a la familia, a la compañía también. Cuando casó mi madre, mi padre no tenía tanto labor, partió a la América a buscar labor. Y en esto empezó la guerra y mi padre se quedó ahí 10 años. Por esto nos pasábamos, yo y mi hermana la grande, Victoria, 10 años. Cuando acabó la guerra, mi padre tornó y abrió boutique a la ciudad de ella. Morimos a la ciudad de Yemin Moshe hasta el 29. Había quilot hermosas, había horno, llevábamos el pan, jamín, había pozos, hinchían agua, teníamos un mancebo que hinchía agua, teníamos un hombre que llevaba el pan al horno y me lo traía atrás. No es de las mujeres que hacían esto todo. Era pena de ir al horno, había escaleras, era pena. Y al 29 vinimos a morar a Ohel Moshe, que es al lado de Mahareida. Yo vine chica de 10 años a Ohel Moshe. Morí a Ohel Moshe hasta que tenía 40 años. Estuve a Ohel Moshe. Y conocí a Ohel Moshe un vecino mío y me casé con él. Y yo también paré 5 hijas y un hijo. Vimos en tu chiqueza, ¿dónde estudiaste? ¿En qué escuela? Yo, cuando morábamos en Yemin Moshe, me fui con mi hermana la grande a la escuela de Mislando, donde ella ahora la radio mostraba. Allí había la escuela de Mislando. Después, cuando nos pasamos a Ohel Moshe, me inscribieron a la escuela de la Alianza. Y me empecé a empezar francés y sé un poco de inglés. Yo hablo español, arabo, ivrit, francés y un poco de inglés. Ya conozco todas las lenguas. Como dicen poliglota, ¿no? Sí, de aquí, de Jerusalén, todos los que nacieron aquí saben esto. Mi hermano se murió, que era el más chico, y mi hermana la grande se murió. Ahora tengo 3 hermanas. Y nos encontramos siempre Shabbat, noche de Shabbat. Y fue Bueno, abesti bat kantatzen ondo iruditzen bazaizu. Da, kantari ona, baina eta kontalari ona, baina ipuinik ez diogu entzungo, baina kantatxo bat bai. Y Mayuti, yo todo Tidomerca, al cabo Bashol de arriba dicho, mira Señor, y es la cantica de la suegra. Amaginarrebaren kanta, ez da, en fin, amaginarren kontrako kantak oso zabalduta daude leku guztietan eta berak ere badaki bat. Es así. Mi suegra, con mi cita quileya, yo ya no puedo más vivir con ella. Ella es muy fuerte, más que la muerte. Un día viviré sin ella, mi suegra. Un día mi vida arrimada, con mi marido abrazada, me dio un pellizco y un mordisco hasta que vi las estrellas, mi suegra. Con mi cita quileya, yo ya no puedo más vivir con ella. Ella es muy fuerte, más que la muerte. Un día viviré sin ella, mi suegra. Un día mi vida riendo, me dijo gustosa, léchate de él. Ya me lo matates, ya me lo aflacates, ya me lo trochetes en hilo de tiquilla, mi
Aquileia. Yo ya no puedo más vivir con ella. Ella es muy fuerte, más que la muerte. Un día me veré sin ella. Mi suegra me echa un grito, me hace saltar. Con mi marido no puedo hablar. Me echa un grito, me hace saltar. Esta cantica la oí cuando era chica. Bueno, ikusten duzuenez, testigantza hauek jasotzen ari dira, hiztun hauek desagertzen direnean, haiekin joango delako jakintza, ez? Hainbat arlotako jakintza, ez? Eta, begira, hau, humorerik baduzue, hau da beste, honek ere kantatuko dugu zerbait. Hau da David Hermosa, eta jarriko dut, nahiko hiztun jatorra da. No puedo yo dejar. Hau da, zera kanta tradizional bat, La vida do por el raki da turkismo bat, da edari alkoholiko bat, ginebra modukoa. La vida do por el raki, no puedo yo dejarlo, de beber nunca me hartí, de tanto amarlo, eta, a ver, berak nola. Como la cantaba de Jerusalén, como en Turquía. ¿Qué cantidad de ahora? La vida do por el aquí, no puedo yo dejarlo, de beber nunca me hartí, de tanto amarlo. Cuando estás en el barnil, tu boca en mi boca. Cuando me hago yo, baños de lodo, da vida do correr aquí. Maravillas. Es casi como lo cantamos en Turquía, solo una cosa, cuando está en el barnil, dice tu boca en mi boca. Mira, es cantica, canta como que llorando, canta otra cosa. En la boca de la gente estamos y por esto nos espantamos. Ríe, baila y canta y paras gastamos. Cada noche en lugar estamos. Ríe, baila y canta y paras gastamos. Cada noche en lugar estamos. Una noche en mi casa, otra en tu casa. La cesonia es ahora que pasa la hora. En la boca de la gente estamos y por esto nos espantamos. Ríe, baila y canta y paras gastamos. Cada noche en lugar estamos. Cuando nos vienen en la calle, nos quedan mirando. Ya se dice aparte, aquí ya se están arrematando. Y la boca de la gente estamos. Maravillas. Este es un cante, la verdad, es un cante búlgaro que le arreglaron palabras en el vino. Es ahora muy popular, lo cantan mucho. Yo que como ya estamos en la calle, ¿sabes? Ya sé, por eso estoy viendo que lo estás cantando muy bueno. ¿Qué coro cantas tú? ¿Qué coro? ¿Dónde estás? En la calle Colotami, yo soy capaz. Sí, cantamos latino, todo latino. Tengo aquí los libros de cantar latino. Ari da saltzen abez batza batean kantatzen duela eta kantatzen dutela dana ladino, todo ladino. Baina, klaro, ja da, folklorea mantentzea edo, modu, asialdian, modu identitarioan ere bai, ez da. Agian, jarriko dizuet. Bueno, gero, minutu bana ikusteko, momentu honetan, musika sefardia ekoizten dela, erosten dela, dira bertsio berriak, ez? Eta erakutsiko dizkizuet bi abesti tradizional ezagunak, agian ezagutuko dituzue, hau den bat.
está mi amante y a las 4 me casé. Dime niña, ¿dónde vienes? Que te quiero conocer. Que si no tienes amante yo te lo haré defender. Que si no tienes amante yo te lo haré defender. Bueno, orain osorik ez dugu entzungo, eta bestea kantzeko. Hau da, egiten bada, tadrada sefardi edo notxada sefardi, alegia arratsaldea edo arratsa pasatzea kantatzen eta gastronomia dastatzen, ez da falta, inoiz ez da faltatzen abesti hau, da apur bat, kuriosoa den abestia, nik uste dut oraindik gordetzen dela penintsulan, gordetzen dela, mantentzen dela, osorik ez dugu jarriko, baina parte bat zuek ikus dezazun, apur bat pikaroa dela letra, ez? Da, ditzen da, Don Paipero, ez dakit ezagutzen duzuen, Fray Pedro, hortik dator Paipero, estan Don Paipero sentadito al sol. Eta jarriko dizkizuet lehenengo segunduak, eta erakutsiko dizuet letra, aldi berean oso ikus dezazuen, baina abesti oso ez dugu. Txungo. Estando el paipero sentadito al sol, mamá, estando el paipero sentadito al sol, con los calzones blancos y afuera el cordón, con los calzones blancos y afuera el cordón. Mira de las damas por mi nada, mamá, mira de las damas por mi nada. ¿Qué es esto, paipero? ¿Qué es esto, señor? ¿Qué es esto que asoma? Irakurtzen ari zarete, bueno, soiman horretu. Esta es la escopeta rumorosa de mamá, esta es la escopeta rumorosa de mamá. Y estas son las balas de la munición. Y estas son las balas de la munición. Supas de paipero, supas te enseño, mamá, supas de paipero, supas te enseño. No puedo, señora, no puedo, por Dios, que pa' tantas damas no hay abastecido. Irakurrita. Niri egokitu zen, hau behin, baino gehiagotan entzutea bai kongreso batean. Osea, kariñoa diote abesti honi batzuk, divertigarria da, hori aitortu behar da. Eta azkena, Argentinatik sefardi batzuk iragartzen dute el Día Nacional del Ladino. Eta entzungo dugu Lilianaren mezua. 2013an ezarri zen eguna eta Queridos amigos, más de 500 años ha supervivido nuestra lengua como símbolo de nuestra cultura y de nuestra identidad, la de los descendientes sefaradíes que estamos esparcidos por todo el mundo. El odio, la expulsión, la diáspora, el olvido, la asimilación a otras culturas del mundo, nada no consiguió hacer desaparecer el ladino. Este día que fiestamos por primera vez, el Día Internacional del Ladino, es el homenaje merecido a tanto esfuerzo renomado una y otra vez, con tanto amor y responsabilidad, por conservarlo, estudiarlo y difundirlo para que otros lo puedan empezar hoy día. En esta... Ya está. Bueno, eta nik, honela utziko nuke, agian bazalpen honi esker ideia txiki
bat egin dugu, eta ondo nintzen bazaizue, tartea irekiko dugu, komentarioak egiteko, galderak, nahi duzuena. Zer zaudete? Zer badakizu ezer, betaurreko hauekin ikusten dut pantaila, baina zuek ez. Orain, ikusten zaituzten honetan, eta nola gelditu zareten, ulertu den, gutxi barabera, ideia bat egiteko balio izan duen, pena eman dizuen, sefardiaren egoerak, apur bat bai, ezta? Ni zutzigarria. Eta gauza bat gertatu zitzaidan, hanengoen, bai. Kebeken nengoen eta ezagutu nuen emakume bat, eta, nik egiten nuen gaztederez, eta egiten ziren sefardieraz, eta bere aitona monen gandik ikasi zuen, bai. Pasaros, ogaino, eta bako Bai, esan duguna ez da, aitona monen gandik ikasitakoa, batzutan, bai, gurasoek ez dute transmititu, ez? Bai. Duela, tezia egiten ari nintzela, Jerusalenen eman dituen aste batzuk, ez? Egunkari hori epatutakoa begiratzen, eta Tel Aviven zarrentzako egoitza bat, pertsona nagusintzako egoitza bat bizitatu nuen, eta hor emakume batzuk, adineko emakume batzuk bildu ziren, nirekin hitz egiteko, eta hainbat gauza kontatu zizkidaten, baina ikusten zen, zein zen egoera, ezta? Emakume nagusiak biltzen zirela horren inguruan bestela igual ez ziren bilduko, hori da apur bat hizkuntzaren metafora, ez? Bere egoeraren metafora. Nau, bienan egotea argitaletxe bat, igo ziren bienaraino, hau da, Esfandiak, hau da, imperio otomandarrean nago zeudenak edo horiek, joan ziren bizitzera batzuk bienaraino. Bai, bienan komunikate bat egon zen, bai, eta han gainera inprimitu ziren egunkari batzuk eta novela batzuk, bai. Zer dela eta sortu zitzaizun hau ikertzeko gogoa? Izan zen, hori lizentziaturan, azkeneko urtean, hain zuzen, Paloma Díaz Mas irakasle izan nuela, ez? Eta interesgarri iruditu zitzaidan gaia. Orduan, hitz egin genuen, pentsatu genuen gai bat tesia egiteko, gero Eusko Jaurlaritzako beka bat, diru-laguntza bat lortu nuen, eta egin nuen tesia, gero ibili nintzen gaienetan sartuta, eta gero, bizitzak eraman nuen beste bide batzuetatik, eta guztia nukan apur bat. Baina gaia iruditu zitzaidan interesgarria. Bai? Eta hizkuntza ulertzeko zailtasun handienak, edo? Hizkuntza? Ulertzeko? Hauek ez, pertsona hauek ondo ulertzen dira, baina nongoak diren eta hizkuntza maila zein den, eta nik dandana ez dut ulertzen. Eta adibidez, nik egunkari asko irakurri ditut, Aljamian eta novelak eta barez, eta nik hori lan egiten nuenean hiztegi guztiak neuzkan zabalduta. Katalana ere bai, baina baita ere hebraieren maileguen hiztegi bat,
turkiera hizteri bat, bulgaro hizteria, aurkitzen nuen hitz bat ezagutzen ez nuena, eta ez nekien ze hizteritan bilatu behar nuen. Orduan hizteri guztietan bilatu, aurkitu arte, eta batzutan badakizue izkibera eta i eta beste bat o eta u, forma guztia bilatu behar dituzu iztegi guztietan, ezta? Gero daude glosarioak eta orduan, bazen, lan hori ere egin behar zen, ez? Zeo zer ez bazen nuen ulertzen testu batean, bilatu behar zenuen, zein iztegitan aurkitu alzen nuen, ezta? Oan, inmediatua etzen lan bat egin behar zen, gero, klaro, joaten zara, zure hiztegia zabaltzen eta gero irakurtzen duzu, errazago, ez da, baina behin aljamia ikasi 2 hilabetetan, horrek irekitzen dizu mundu bat. Testu asko daude hor, alfabeto horren azpian izkutatuta, ez daude irakurgai, baina behin alfabetoa ikasita, hor altxor ederra, oraindik ikertzete, ez da, ikerketaren zain. Eta hori zer da, atera zirenean Iberiar Penintsulatik, alfabeto horretan jada idazten zuten, edo gero 19. mendean hasi zirenean idazten? Ez, betidanik idatzi dute aljamian. Eta, daude bi letra mota bat, karratuagoa, beruba, eta hori erabiltzen zen batez ere testu erlijiosoak idazteko, eta gero borobiloagoa, rasi hau, eta, genero modernoak horrela idatzi dira, baina hau, diaspora osoan, dana dago idatzita aljamian 1920 urtera arte ia, ez? Salbuespen batekin, ez dakit orain buratzen zait, egunkari bat, El tesoro de la paciencia Turnus Severinen, eta hori zegoen alfabeto latinoan, baina zen salbuespena. Bestela gana aljamian, eta, klaro, sefardiek zekiten hori irakurtzen bai. Nik izagutzen dut zera kantari bat, Espainiarra edo, uste dut euskarak egin zitela Julian Leon, eta honek, Python, uste dut atera disko batzuk ez da, kantekin daula zekatzen. Ez da gehiago dauden men edo ez behan. Nik uste dut asko daudela, eta errenten sartzen bazara eta bilatzen duzik, musika sefardi ateratzen dira gauza asko. Batzutan ez dira sefardiak kantatzen dituztenak, eta ni ibili naiz bilatzen ekartzeko zeozer apur bat hizkuntzaren fonetika errespetatzen zuena, ez? Batzutan, ez dira sefardiak irakurtzen dute eta ez egiten sefardiar erara ez da. Baina, badago bestalde musikologo bat, Miguel Sánchez deitzen dena, eta hori bai ibili da herri-zerri mikrofono batekin benetako abestiak nolabait ez, abesti jatorrak jasotzen ez, arreglori gabe, edo modernizatu gabe, eta hori bereziki interesgarria da. Baina, orain edozein jardunalditan aurkitu dezakeguna, dira nolabait modernizazioak, eta oso ondo da hori bai, Eta Julia Leon ez dut noiz entzun, baina pentsatzen dut, bere musika jarri diela abesti tradizional batzuei, ez da.
Beste galderarik? Euskararekin inolako hartu emonik edo geratu da zer egon da edo dakigula? Pues ez dakit ez dut, zait ezagun egite, ze hartu eman irudikatzen duzu, edo... Ez dut, igual lexikoan hartuko zuten zer edo zait. Ez zait iruditzen. Ez zait iruditzen. Edo, agian jakin beharko litzateke adibidez, hemen Gasteizen bizi ziren juduak, oie, zein zuten euskera, zein zuten edo euskaraz eta gazte, igual beste toki batzutatik zetozen eta gazteraz egiten zuten, edo eta zen hemen euskaraz egiten zen, ez da, ordan, baina pensatzen dut, gutxi izango zirela eskarrekoak eta guen horiek, Ba, ez daukat ideiarik. Zer hitzen gozuten garai horretan Gasteizko juduek, ideiarik ere ez. Ez dakit jakin dezakegun, baina... Bai, hori da, ikertzeko gai bat, baina nik neok ez dakit horretaz ezer. Baina, esan duzu, Frantziara gailan zirenek alde zutela. Bai. Hemendik pentsatzekoa da Europan gure egingo zutela, ez da, lehenengo Baionara eta gero hortik abiatuko zela Frantzia dela. Beste kontu bat, irrati programa bat zegoen, ez da? Radio 5 duela urte batzuk sefardieraz hitz egiten zutena. Bai, ez dut jarraipenik egiten egia zaten badizut. Badakit irrantzaioak egon direla, eta ja ez dakit egiten diren, Mikel, igual zuk egiago dakizu, ez dakit. Ja ez dira egiten, dana doa por bat, bai. Bai. Ez dakit nik, karo, duela 30 urte tesia egin nuenean, gauza gehiago zeuden orain baino. Egunkari batzuk zeuden oraindik argitaratzen zirenak, salon hori ateratzen zen, aquí Jerusalem, irrati saioak, apur bat biziago zegoen, ez oso bizirik, baina biziago, baina hori ere, hamarkada nabaritzen da, gero eta gutxiago dela, ez da? Eta, aditu batzuk joan dira hiltzen, ez? Nik neukan hor, Consejo Superior de Investigaciones Científicas maisu bat, Jakob Hassan, eta asko zekien, eta baziren gauza batzuk bera bakarrik zekizkienak, eta, hiltzen direnean, hori haiekin joaten da, ez? Eta egoizpen horiek ere joaten dira desagertzen, baina programa horren inguruan ez dakit nik, ez dizut esan.